Bustoialdeko eskola txikien jaia ospatu da Busturiko Jose Maria Uzelai herri eskolan. Goizeko 10 ikasle eta irakasleak Altamirako auzoan kokatuta dagoen eskolan elkartu dira eta agurra egin dute bertsoez lagunduta. 10 kale jira egin dute, ostean 11 eta 12 laurden gutxiagotan emanaldi nagusia. Ordu 1:30 baskaria egin dute guztiek batera eta ordu 2:30 agurra.